Ederra da benetan Kalezarko plaza jendez beteta ikustea, are halako proiektu eder batengatik denean. Azken kilometroak egiten dabil gaur korrika, euskararen aldeko lasterketa zoragarria, eta korrikarekin simil bat eginez, basango nuke guk gaur egin ditugula azken metroak batukadaren doinuekin lagunduta eta iritsi garela gure Baionara, gure helmugara, gure Kalexarrera. Ez ordea, aipatu da bezala traba gutxirekin, oztopo batzuk izan baititu gure lasterketa partikular honek. Ekitaldiaren hasieran aurkezleak esan du 2008ko irailean ekin geniola Pelaionearen proiektua osatzeko parte hartze prozesuari. Hasi ordea lehenago hasi nahi genuen 2008ko martxoan pandemiangatik izan ez balitz. Edo nola ere atzerapen, gogo eta ilusio berarekin ekin genion Pelaionea birgaitu eta biziarazteko konpromisoak bere horretan jarraitzen zuelako. Eta herriko emakumeei eta auzotarrei pasatu genien lekukoa. Biei eman genien proiektu hau definitzeko ardura, ahotsa eta erabakimena. Eta biek ez zuten utzik egin. 8 hilabetez luzatu zen prozesu hartan definitu eta erabaki genituen gaur irikitzera goazen eraikin eta eraikin honen aterpe izango diren 2 proiektuen ia alderdi guztiak aurrez esan den bezala. Horregatik gaur berriz ere eskertu nahi diet Pelaionea emakumeen etxe eta auzo ekipamenduarentzako aterpe bihurtzeko parte hartze prozesu hauetan parte hartu zuten guztiei erakutsitako eskuzabaltasunagatik. 2 kolektiboak elkar ulertzeko eta 2 proiektuak uztartzeko egindako ahaleginagatik. Pelaionea sostengatuko duten zutabe nagusiak orduan eraiki genituen. Eta eraikuntza lan horretan Eluiarren eta Juntura arkitekto taldearen, hemen daukagu Maite Leturia, benetan mila esker, egindako eta emandako laguntza giltzarria izan zen, horregatik abagune hau ere baliatu nahi dut, haiei ere Eluiarri eta Junturari nire eskerrik beroenak helarazteko. Proiektuaren alderdi sozialak eta espazialak definituta gutxira ekin genion etxe hau ontzeko obrari. Eta tamalez ez dira gutxi izan, obran izan ditugun trabak, oztopoak edota arazoak. Iazko maiatzerako behartzu duten amaituta lanak, baina obra honen ardura izan duen enpresa eraikitzaileak erakutsitako jarrera eskasak eta egindako kudeak eta tamalgarriak baia urtebeteko atzerapena eragin dute. Eta esan da bezala luze egin da itxaronaldia, jabetzen naiz atzerapen horrek proiektu sozialetan eragin zezakeenaz. Hala nola, proiektuekiko ilusioa galtzea, aspertzea edota txikimendua kentzea eragin zezakeen. Atik ez da halakorik gertatu eta horregatik bihotzez eskerrak eman nahi dizkiet hasieratik proiektu hau sustatzen, sostengatzen eta eusten aritu zareten auzotarrei eta emakumeen etxeko talde sustatzaileari. Egin ez duzue utzi hasierako ilusioaren sugar hori itzaltzedin eta zuen konpromisoak egin du posible gaurko eguna, beraz mila esker eta bejon deizuela benetan. Mariak aurrez esan duen bezala gaur ez da ezer amaitzen, fase luze baten helmugara iritsi gara, baina gaur beste fase are luzeago baten hasieran gaude. Udalak apustu handia egin du proiektu honetan eta bideratutako inbertsioaren zenbatekoa nik uste dut badela horren lekuko, 700.000 euro inguru inbertitu ditugulako proiektu honetan. Eta horregatik nahiko nuke Pelaionea Kalezar bizigarriago eta komunitate biziago bat eraikitzeko bilgune, aterpe edota sukalde izatea. Eta nahiko nuke halaber emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna lortzeko bidean
gogoeta egiteko, esperientziak eta konplizitateak elkartrukatzeko, pentsamendua ekoizteko edota kolektiboki aurrera egiteko elkargunea izatea. Usurbilgo emakumeentzat erreferentziazkoa izango den espazio bat izatea nahiko genuke. Ta injustu horregatik Pelaionean kokatuko dugu udaleko berdintasun eta aniztasun saila. Emakumeei eta herritarrei zuzeneko arreta eta harrera bermatzea da helburua. Eta baita ere etxea bera dinamizatzea. Horregatik egunero goizez eta astean bi arratsaldetan egongo da lanean Ainara Diaz, berdintasun eta aniztasun teknikaria. Baina ez dugu nahi ordea, hau topagune huts bat izatea. Mariak esan du, sareak sortzeko, aholkularitza jasotzeko, indarkeria matxistari gabeko bizikidetza sustatzeko, emakumeen alduntzea, parte hartzea, presentzia eta ikusgarritasuna lantzeko gune izatea nahi dugu. Eztabaida, hausnarketa eta aldaketak ikuspegi feministatik pizteko gunea izatea nahi dugu. Bokazio horrekin landu dugu, hain justu, apirietik aurrera jada martxan jarriko den programazioa. Izan aholkularitza zerbitzuak, alduntze eskolak, kultura ekitaldiak, hitzaldiak edota liburu aurkezpenak. Beraz, zabaldu ditu etxeak ateak, hurbildu zaitezte beraz, zuen etxera eta gozatu. Mila esker.